eta eskerrik asko hemen egoteatikan. Neri tokatu zait apurtxo bat, gobernuaren neurriak eta plangintzak zuei azaleratzea, eta nola emakunderen funtzioa bada, estrategia bretxa salarialaren estrategia koordinatzea eta sustatzea, nik gaur ere irudikatuko dut pixka bat funtzio hori, ezta? Gaurko jardunaldiak akonpainatzen digu irudi bat, poliedro bat, ezta? Eta horren isla da, soldatarrakala dala arazo konplexu bat, erpin asko dituenak, eta erpin guztiak hori aztertzeko, pixkat irudikatu nahi den gobernuak nola aurre egiten dion erronka horri, erpin horietatikan eta bakoitza bere sektoretikan eta bere egin beharretikan erantzunak ematen. Hori da filosofia, elkarlanean jardutea, arazo konplexu batei irtenbidea emateko. Eta esan beharra dago, maila inguruaren izenburua da, la estrategia, soldatarrakalaren aurkako estrategia, horri 2018an izan zala lehenengo estrategia diseinatu zanean, eta orduan hasi ginen politika publikoak diseinatzen soldatarrakalari aurre egiteko. Egia da gaurko kongresuak ere jakintzan sakontzea permititzen digu, jakintza ezinbestekoa da politika publikoak diseinatzeko, eta aukera ematen digu ikusteko nondikan gatozen, ez da, Isabeldek egin digun ponentziak nondikan gatozen plazaratu digu, eta guri tokatuko zaigu nora joan nahi dugun diseinatzea. Eta nora joan nahi dugun hortan, markatu genuen estrategiaren helburua 2030an Euskadi izatea soldatarrakala gutxien izango zuen herrialdetako bat. Eta hortara jartzeko, eta barkatingo jesu, haintxe kontatu nahiz, eta dituztera aurkeztu. Nabilela hemen nila nire txapa botatzen, eta ez detela esan zeintzu dauden hemen nerekin, ez da? Nerekin dago Jose Enrique Corchon Álvarez, dala finantzia politikaitako eta aurrekontuetako sailburu ordea, dago Arantza Martínez Tobalina, dala enpleguko zuzendaria, dago Gorka Ora, dela aur nerabe eta familien zuzendaria, eta dago Inge Gorostiaga, dela eraldaketa digitalaren eta ikaskuntzaren aurreratuen zuzendaria. Piskat alor guztiak, ez da, hemen goizian zehar alor ezberdinak hitz egiten egon geha, eta nik uste denak islatzen dutela azaldu dian elementu horietako ordezkaritza bat. Barkatu, hemen, urduri jartu zanen, beste jende horrian nahi dezu lehen baien bukatu eta... Orduan, ala ere, estrategia, hemen gaude bost lan eremu, baino estrategia martxan jarri zanean 8 lan eremuekin aurre ikuste zen. Bertan parte hartu zuen, lehendakaritzak, osasun sailak, hezkuntzak, ongizatea gazteri eta erronka demografikoa, ogasuna eta finantzak, gobernantza administrazio digitala eta autogobernua, industria, transizio energetiko eta jasangarritasuna, eta ekonomia, lana eta enplegua dela justuki jardunaldi hau antolatzen duen departamentuak. Estrategia horretan ja 3 plan operatibo aurre ikuste zian, lehenengo plan operatiboa izan zen 2020koa, bigarrena izan zen 2022-2025, justu oraintxe amaitzen nahi geha, eta hurrengo izangoa 2026-2030. Jai geha prestatzen hurrengo plan operatiboa idatzi eta martxan jartzekoa. Estrategia ditun 5 erronka nagusi, pixkat hemen ikusi deuna izan da, ez da? Baude batetikan lanbide segregazioa murriztu behar dela, da erronka bat, lanbide segregazioak eragiten dio sektore maskulinizatu eta feminizatuen zeregina, rolak eta estereotipoak baldintzatzen duten elementuak eragiten dute, eta prekarizazioaren elementu bat da ere bai. Beste erronka bat da, rolak eta estereotipoak gainditzea, pixkat ikusi dugu ere, historikoki zer rol eta asignatu nahi izan dizkiguten, eta horiek zer egin daukan gure lan munduan dugun parte hartzean, zaintzeetako erantzunkidetasuna, oraintxe Arantzak ere azaldu digu ze importante dan, eta nola ez dan ikusi urteetan lan hori. Gero, beste 2 erronka ditugu gure zuzeneko soldata diskriminazioa desagertzea, eta gaiarekin garrantzia sentsibilizatzea. Importantea da, danak ezagutzen sakontzea, erabakiak hartzeko eta neurriak hartzeko, ez da? Orduan, erronka horietatik abiatuta, 4 lan ardatz nagusi, jaso zituen
estrategiak eta 4 ardatzoien baitan neurriak eta lan ildoak zehaztu zituen. Ez da, lan ardatzak bitan banatu dituzte batetikan berdintasun ezak murriztea, soldata ordua balioaren ezberdintasuna murriztea, eta lan jardunaldien desberdintasuna murriztea. Eta beste atal badauka sensibilizazioa eta ezagutzaren sakontzean. Hezkuntzan eta gizartean aurre egitea, azkenen berdintasunetikan eta berdintasunerako hezkuntza bat garatzea importantea da, eta bestetikan sektore pribatuan, enpresan eta sindikatuetan ere sensibilizatzea. 4 ardatzoietan irudikatzen dira neurriak eta lan ildoak. Eta 4 ardatzoietan eragiten dute, justuki, nekin gaur mai inguru hau konpartitzen dutenak. Eta gure lana transversala danez, urrengo elementu transversalari pasako diatitza dela Jose Enrique Kortxoneri, behaiek ere azindatikan eta ikuspuntu guztiei babesa eman eta apoiatza daukaten helburu horretan, behaiek bai eskertuko izuezuei, saltza pixka bat, orain arteko estrategian ze ekarpen egin du zuen sailak edo zuen elementuak estrategiari, eta datorren estrategiari beira, dauzkaun erronkei beira, ze neurri pentsatzen dezuen garatzea urrengo puntuan. Bai pixkat, moztuko izuet orduan gatikan, gero bazkaltzera goaz, eta gauza importante inberdeuta gero ere. Eskerrik asko, Jose Enrique. Bueno, lo primero quería agradecer la presencia, no sé si... Lehenik eta behin eskerrak eman gonbidapenagatik. Ogasunak parte hartzea garrantzitsua bai da, oso zeharkako saila da. Ez du harreman zuzenik gizartearekin, baina bai gainerako sail guztiekin, politika publikoak egiten dituztenekin, beraz uste dut ogasuna hemen egoteak, baduela bere garrantzia. Naiz eta gero proposamenak ez diren hain sexiak izango. Gainera harreman zuzena dugu gizartearekin, eta desberdinkeriaren kontrako borrokan ere aplikatu egiten ditugu gure proposamenak. Guk harreman zuzena dugun arlo gutxi horietan. Harreman dugu kreditu erakundekin adibidez, eta guk sinatzen ditugun hitzarmen bitartez, hainbat eragiketa abalatzen ditugu. Eta hor klausulak sartu ditugu, kreditu horiek hartzen dituzten enpresa horiek ere aplika ditzaten edo kontuan har ditzaten, berdintasun planak izan behar diagnostikoak egin ditzaten genero arloan. Hau da, gobernuaren ustea da, oroar, naiz eta batzuk back-off-agoak baldin bagara ere, nik uste dut oroar gogoak ditugula eta interesa arlo honetan jarduteko desberdinkeriaren arloan. Nik orain kasu praktiko gisa kontatuko dut, edo behintzat guk zertan lan egin dugu batez ere, edo ze proposamen egiten dugu. Guk kontratazio publikoarekin lan egin nahi dugu batez ere. Gobernuko sail guztiak, erakunde autonomo guztiek, zerbitzuak erosten dizkiote gizarteari, lor dezagun kontratazio publikoa ere egin dadin kontuan hartuz genero irizpideak hor daudela. Hain zuzen ere Gobernu Kontseiluan 2024an onartu zen, instrukzio bat txertatzea, genero ikuspegia sartzeko eta berdintasun klausulak gizon eta emakumeen artean kontratazio publikoan autonomia erkidegoan. Ez da lehen alegina, gobernuak trajektoria ibilbide luzea du arlo horretan. Duela 17 urte onartu zen gobernu akordio bat, desberdinkeriaren kontra egiteko, borroka horretan. Erabaki zen kontratazio publikoaren tresna erabiltzea, nolabait eragina izateko, eta klausulak sartu ziren ingurumen arlokoak, adibidez, baita ere politika arlokoak, baina batik bat neurri batzuk sartu ziren genero arloan. Hori aitortzea garrantzitsua da, ibilbide hori 2024ko akordio bati buruz ari gara. Baina 19an ere hartu zen beste akordio bat. Esan nahi dut, ibilbide bat egon dela. Hemen, hainbat alditan esan da gaur goizean, ezin dugu pozik egin dagoenarekin bakarrik, hobetu egin behar da. Guk instrukzio hori ateratzeko, balioan jarri nahi dudan zerbait egin zen, hainbat saio egin ziren, lan oso parte hartzailea izan zen,
96 ordezkarik parte hartu zuten erakunde autonomoetatik, sailetatik, osakidetzatik, espri, hau da Euskal Administrazioko erakunde garrantzitsuak. Eta horrela lortu zen helburu garrantzitsu bat. Hau da, hobetzea. Hau da, nolabait ezagutza zabaltzeko arlo honetan. Jende askok parte hartu zuenez, aberastu egin zen azken produktua. Nik uste du tresna praktiko bihurtu dela didaktikoa, eta gainera lortu da eragile askok, desberdin askok parte hartzea administrazioaren aldetik, eta denak pixka bat genero ikuspegian nolabait murgiltzea. Eta ekimen honek bere garapena izan du, eta uste dut hau hobekuntza prozesu etengabea dela. Adituak kontratatuz, ze badira gu baino gehiago dakitenak, eta beraz proposa ditzagun hobekuntzak, gauzak zehatzak, egin diren, edo hautatu diren 72 kontratu horietan administrazio publikoan, proposatu egin dira neurri konkretuak soldata arrakalaren kontra borrokatzeko. Hori da gure ekimen nagusia. Bira, ez dira neurri seksiak, baina funtsezkoak dira. Hondarraleak batzen joateko guk dugun helburu horretan, interesgarria. Arantxa, te doy la palabra a ti desde la... Arantxa, hitza emango dizut orain, enplegu zuzendaria. Zaren aldetik ze neurri garatu dituzue, eta dituzue aurreikusiak. Bale. Konpromisoa dugu gure sailetik desberdinkeria murrizteko, eta soldatarrakala murrizteko noski. Gure enplegu estrategiaren barruan, eguneratu berri duguna, helburuetakoat hori da. Hau da, jarraitu murrizten soldata arrakala. Neurri asko hartu ditugu, baina bi gailendu nahi nituzke. Uste dut oso lotuta daudela gainera. Bata zerikusia du berdintasunarekin eta bigarrena segregazio okupazionalarekin. Lehenengoari dagokionez, araudia onartu zenetik, hau da, berdintasun planak ezarri egin bertzirela 50 langiletik gorako enpresetan, elkarrizketa sozialaren mailak, hor daude eragile sozialak, gobernua, besteak beste, eta erabaki zen, edo kezkatzen hasi ziren, ikusita lan volumen handia zegoela, baina baita ere eguneratu egin bertzirela eskumenak, ezagutzak, hau da, pertsona horiek guztiek, beste remediorik ez baitut egingo. Mai negoziatzailetan eta jarraipen batzorretan egon behar baitute. Gauzak ondo egin nahi balima ditugu, jendeak prest egon behar du. Eta horretarako baliabideak behar dira. Elkarrizketa sozialaren mailan, akordio batera iritsi ginen, eragile sozialen eta gobernuaren artean, hainbat neurri ezartzeko. Eta horrela, abian jartzeko eta garatzeko egin beharreko lan guztiak, arauak markatzen digun guztia egiteko. Hau da, berdintasun plan guztiek hoiek gauzatu egin behar direla. Lan horien emaitza? Gaur egun, uste dut 1200 plan egin direla. Erregistratuak batzuk enderran daude, beste batzuk ez. Hau da, hainbat egoeratakoak. Baina aurrera egiten ari gara, berdintasun plan batzuek eduki arinagoak dituzte, beste batzuek neurri asko ere sakonagoak dituzte, kontratazio arlokoak esate baterako, hau da kurikulum itxuak, pertsonak kontratatzeko moduak asko aldatzen dira. Eta horretarako deialdi bat egin da lan departamentutik. Eta horri esker zuzkidura ekonomikoak eman daitezke lan hori guztiak egin izateko eta benetan eskumen hoiez hornitzeko behar bezalako baliabidekin lan eraginkor bat egin dadin eta benetako inpaktua ondorioa izan dadin soldata arrakala murrizteko orduan. Horixe da gure asmoa behintzat. Hori alde batetik. Eta bigarrenez,
honekin lotuta segregazio okupazionalaz hitz egingo dut. Badago ekimen bat niretzat oso ederra, interesgarria, lanbidetik egiten ari direna, eta izenburu gisa du morrokotudak, bai, hain zuzen ere. Lehen hitz egin dugu, entzun dugu horri buruz hitz egiten, eta oratu egiten ditu emakume hoiek, zeinaren bidez, zeinen bidez, izen hori jarri zaien. Kontratazio konpromisoa duten ekintzak dira, soilik emakumeentzat, gizonezkoen sektoretan batez ere, maskulinizatutako sektoreietan, gero zabaldu egiten da, gizonentzat emakume sektore feminizatuetan. Hau da, berdintasun planek ezarriko dituzte neurriak nolabait, emakumeak sarbide izan dezaten okupazio guztietan, eta sektore guztietan produkzio egituran, baina beharrezkoa da lehenbizi emakume horiek nahi izatea, hori argi dago. Okupazio horietan, askotan ez dugu gure burua ikusten. Hau da, emakume soldadora bat, soldatzailea, berria da oraindik ere, edo igeltseroa ere notizia da, 21. mendean, baina ez duke horrela izan behar. Historiari buruz esan dutena kontuan hartzen baldin badugu. Beraz, neurri honekin eskumen profesionalak eman nahi dira. Produkzio egiturak eskatzen duena, emakume hoiei eskaintzea ordezkatuta ez dauden sektore horietan parte hartu nahi badute. Hori da neurri honen helburua. Eta emaitzak, barkatu baina mugikorra begiratu behar dut, ze hementxe ditut emaitzak. 2021-etik 54 ekimen egin dira. Parte hartu dute 701 pertsona. Horietatik 454 emakume. 357 lankontratu bat lortu dute. Sektore hauetan eta okupazio hauetan. Nik uste dut oso garrantzitsua dela. Eta horrek utzi egingo digu modu zuzen batean, berdintasun planean hartzen diren neurri horien barruan, enpresa horietan sartzeko aukera horietan, beharrezko eskumena gaitasunak ematea emakume horiei, okupazio horietan sart daitezen, nik uste dut bi tresna horiek funtsezkoak direla soldata arrakala hori murrizteko. Oso ondo, gainera denbora betetzen ari zarete, egia da, ezagutza ematea erabakiak hartu behar dituzten pertsonei, genero begirada bat ematea pertsona horiei, baliabideak ere bai, erabakiak hartzeko orduan auzi horiek kontuan hartu ditzaten, nik uste dut funtsezkoa dela. Eta gainera inpaktua hori dela ikusten da zifretan. Eta horrela dinamika horiek hautsi ahal izango ditugu genero estereotipoetan. Eta neurri horien barruan, horietako bat, ez zuzena lotuta dago emakunderekin eta lan harremanetarako kontseiluarekin. Hau da, modu bateratuan lan egitea, ezagutza horretan, ikuspegi horretan, genero ikuspegi horretan. Eskerrik asko. Lan merkatuaren aurretik prestakuntza dagoenez, hitza emango diot Inge Gorostiagari. Bera da eraldaketa digitalaren eta ikaskuntza aurreratu zuzendaritzako ordezkaria. Nola antolatzen duzue prestakuntza? Bi hizkuntzatan egitea erabaki dut. Hezkuntzari buruz hitz egiten dugunean, noski eurek aipatutako gai guztia planak betetzen ditugu, legeak, dekretu bat ezartzerakoa, berdintasuna, baina gutxienez lanbide heziketan eta hezkuntza sailan orokorrean egin genuena duela urte batzuk ja, deialdi zehatzetan, berrikuntza deialdietan, puntuak eman, berrikuntza proiektu horietan, irakasleak emakumeak baziren ere bai. Orduan, neurri zehatzak hartzen joan gara. Hezkuntzan egiten den guztia, sentsibilizazioa, ez dakinora joan, bai. Hori danak ezagutzen dugu, baina bai neurri zehatzak, formakuntza deialdiak emateko, puntu gehiago, genero ikuspuntua zaintzen bazan, ada ez. Horrez gain, formakuntza eta sensibilizazio guzti honen ondorioz, ikastetxe askok lan asko egiten dute honen arira. Orduan, horrek bai ekartzen du, bera komentatu duen bezala,
argazki bat. Emakume baten argazkia irabazi duelako eskil baten reparación de carrocería, edo kontrol industrial, edo teknologia del automobil. Hori ondorio bat da, hezkuntza sistematik jartzen ditugun neurri, laguntza, formakuntza guztien ondorioa. Noski, gobernuaren baitan. Baina guretzat garrantzitsuena da, gobernu mailan egiten duguna nola kudeatzen den ikastetxeetan. Ze azkenean ikastetxea da ikaslearekin harremana daukan azkenengo pertsona. Orduan, sentsibilizazioa, diru laguntza baldintzatu generora, formakuntza bai, baina sortu behar da beste zerbait, ez? Eta konsiente gara. Egiten duguna ondorioak ditu. Voy a poner un claro ejemplo. Siempre se habla que la mujer... Beti esaten da, emakumea ez dagoela sektore industrializatuetan gehiago egotean nahi genuke. Hau da, emakume matrikulazioa lanbide heziketan 35%koa da, eta haietako 12% karrera industriala hartzen dituzte. Baina, jadanik badago lan bat aurten, maiatzean egin genituen Eusko Skills delakoak. Hau da, lanbide heziketako Olimpiada, gero Madrilera joaten dira, irabazten badute Europa doaz, eta Europan irabazten badute gero mundu mailako txapelketara doaz, beraz nola bateko pizgarria da. Eta kategoria maskulinizatuetan, adibidez, automobilaren teknologian, karozeria konpontzean, kontrol industrialean, emakumeak zeuden urrea lortu zutenak, eta beren parte hartzea 30%koa izan zen. Beraz, lehiatzea 30%, eta beraz, badakit oraindik lan asko dugula egiteko, baina zerbait egiten ari gara eta lortzen ari gara. Aldizkarietan agertzen den argazkia, bai, gure kasuan izatea komenigarria da. Zorrela beste emakume batzuk erreferenteak izango dituzte, eta animatuko dira horrelako ikasketak burutzera. Bai, orduan, hori da orain egiten duguna, egiten ari garena, baina garrantzitsuena da zer egingo dugun. Gaurko jardunaldi honetan nora goazen, adieraztea garrantzitsua da. Pues en el gobierno, y bien, cuando llegó el 2000... 2000 iritsi zanean, 2000, gero 2020, orain 2030 dago gaude begira. Lanbide heziketak ere badu bere estrategia etorkizunari begira. 20 helburu estrategi zehatzitugu eta 37 ekintza. Lehenik eta behin, lanbide heziketako estrategia batean, lehen ardatzaren barruan, pertsonari eta enpresari eta gizarteari eskainitakoan, badu helburu estrategiko bat oso argia. Genero arrakala murriztea lanbide heziketan, 2 ekintza zehatzekin. Bigarrena da, lortzea, emakumeak txertatzea, sektore industrialean. Hezkuntzan gai asko hitz egin aldira generoaren inguruan, baina zati horretan sartu nahi dut, ze horrek eragin zehatza dauka arrakalarekin. Ikasten duzunaren arabera, gero lan baldintza profesio bat izango duzu, eta izango duzu horren arabera ordutegi bat, soldata bat. Orduan, gure ustez nun eragin behar da, orientazioan. Baina orientazioa ez da lanbide heziketara etortzen den ikasleari sarreran dagoenean, azaltzen diogunean zer ikasi behar duen. Guk, legealdi honetan, helburu bezala orientazioa lehen hezkuntzatik, DBH-tik, batxillerretik hastea da, genero berdintasun honen alde egiteko. Hau da, erabaki aurretik, pertsona bat orientatzen duzunean zer egingo duen eta zer ez, ondo dago, todos queremos dedicarnos a lo que... Denek nahi dugu, egin nahi duguna, gustatzen zaiguna, baina gustatzen zaigun horrek bere eragina izango du zure bizi moduan, ez da dakigun, denok ikasen jarretu beharko dugu bizitza osoan zer. Oso polita da esatea, baina segunetan unasten zaren zure bizitzak baldintzatua egongo da. Bai, karrera industrial bat ikasten baduzu, ibilbide industrial bat hasten baduzu, lanbide heziketan, edo orduan, solata desberdina izango duzu. Gero emakumeek ordutegian burutzen badute, are okerrago beraientzat,
Beraz, 20-30 estrategian esan genuela, emakumeak bultzatu nahi genuela industrian, emakumeek esaten ziguten, eta zergatik ez gizonak emakume sektore feminizatuan. Ez, gugura nahi dugulako, hautsi arrakala horrekin. Gero, sartuko gara sartu beharreko horretan. Arrakala horrekin bukatzeko, orientazioa beharrezkoa da. Ez dakit gero mezu bat emateko aukera izango dugun, edo esango dudan. Oso garrantzitsua da, mai honetan gauden guztiak orientazioa egitea. Hau da, denok dutugu lagunak, ezaketenak zer ikasiko duten. Eta eskolan berbada orientazioa orokorragoa da. Baina duela zenbait urte, lanbide heziketan azterketa bat egin zen ikusteko nor den preskriptorea. Nork esaten du zer ikasiko duen ikasle batek etorkizunean. Eta 75%, badakizuen urtzen? Amak orientatzen zuen alaba zerbitzuetara. Eta semea, sektore industrialera. Lan hau, etxetik hasi beharreko lana da. Bai, eta argi dago, zure alabak ikasi nahi badu zerbitzuetako karrera bat gustatzen zaiolako argi dago, baina azaldu beharko diogu gauza bat, ez? Hau ikasten baduzu, lan baldintzak hauek izango dira. Bestea ikasten baduzu, beste batzuk izango dira. Nire kasuan adibidez, adibide bat jartzeko, preskriptorea aita izan zen. ¿Que quieres hacer turismo? Muy Turismo egin nahi duzula oso ondo aurrera, baina txanda txarrak, igandeak, larun batak, enpresa ikasketak egiten baituzu, berdin, beraz, preskriptorea, orientazioan, funtsezkoa da. Eta eskuak burura eramaten ditugunean ateratzen diren datuekin, kontuan izan behar dugu, 75%etan, seme alabak bultzatzen dituena ikasketa batzuk egitera, pertsona preskriptorea, amak garela. hori argitu nahi nuen. Ez dakit hori izan, espero zana edo ez, baina bueno. Bai, baina jarraitzen dugu pixkat, erabakiak hartzerako momentuan ze klabea dira, no? Pixkat, Arantxak esate zigun, erabaki profesional hartzezian erabakitan ze importante dan ezagutza, eta ze importante da ere bai, zure ibilbide, hezkuntza ibilbidean, erabakiak hartu behar dituzuenen, orientazion bat eukitzea eta jakintzatikan ematea orientazio horiek, ez da? Eta batzutan familian nola gelditzen den lanketa hori, eta horrek emate bidea, pixkat gorka horari galdetzeko ere, azkenean, esan dugu ere bai, zaintzek ze karga daukaten soldatarrakalan, nola sakontzen duten, emakumeen lamunduratze kontu hortan, eta pixkat ere nola familiek papel importantea diala, ez da? Orduan, zuen ataletikan nola ikusten dezue? Hombre, gaurko deialdi honetan eta gaurko aukera hau izan da, uste dute guztiok ertetzen garela hemendikan, ja pixkat burua zabaldu egin dugu eta erronka handia daukagula gizarte bezala, ez da? Zer ez da bakarrik politikoki lan egitea edo enpresetan, baizik eta zuk esan dezun bezala ere etxe barnean, ez da? Gure semeak edo gure alabek aukeratzen dutenean ikasketak argi dago daukagula, esan duzuen bezala, Isabel, tenemos tantos siglos desde Roma. Hainbeste mende dauzkagu Erromatik ona, ez? Erakutsi diguten hori guztia erakutsi digutenak, gezurra dirudi, ez da? Oraindik orduko pergaminoekin edo pergamino hoien edukekin lan egiten jarraitza. Sorpresatzen dut eta, bueno, estimatzen dizut gonbidapena, ez? Oraindik soldatarrakala hitz egin behar izatea, horrek, harritzen hau, pornografikoa da, gaur ez genuke honetaz hitz egiten jarraitu beharko, baina egia da, hori da realitatea, eta oso adi egon behar dugu. Horretaz jabetuta gaude. Ezin dugu bide honetik atera, erantzukidetasuna, kontziliazioa, hoie guztiak bandera gixartu behar ditugu, eta ongizate, erronka demografiko eta gazte sailetik, hoie guztiak hartu ditugu jada, denean txertatu ditugu. Orain deialdi ireki bat daukagu enpresei laguntzeko eta lehen diagnosi bat egiteko, baita kontziliazio plan bat ere. Maiderrek esan duen beste zerbait ere bai.
lasa Iñaki, baina ikertzen jarraitu beharko dugu. Alegia, malgutasunak eta telelana kontziliazioari laguntzen dio, baina ez hainbeste edo ez dauka zertan berdintasuna sustatu. Tira, bi horiek eskutik joan behar dute, ezin dugu iparra galdu. Denbora kontrolatu idazuen, mesedez, abiatzen naiz eta hau laigarren deialdia da, enpresei laguntzeko, kontziliazio eta diagnosi lan horiek egiteko. Zergatik? Kontziliazio hori beldurra galdu behar diogulako. Gero eta gehiago dira aurrak zaindu nahi dituzten aitak, baita adinekoak ere. Eta datu denok ezagutzen ditugu. Populazioaren piramidea aldatzen ari da. Beraz, betik eta goitik ere zaindu beharra daukagu, hori da errealitatea. Denbora behar da, kariñoa, maitasuna, eta horretarako, prestakuntza behar da. Nire liburua zitzen ingo dizuet orain, irailean 30 arte irekita egongo da hilaldi hori. Ez du behar digute, daukate diru laguntza bat, badakizuen bezala, edo nor nahi bali badu euskadi.eus bertan sar daiteke eta bertan ikusiko du zenolako agiriak edo zenolako gauzak aurkeztu behar dituen. Iai, vamos a hacer una convocatoria. Eta hor, deialdi bat egingo dugu, 170 laguntzarekin lehen diagnosia egiteko plan hori egitea. Honetxiko dugu, onartuko dugu, eta animatuko ditugu kontzilia sarera etortzera. Kontzilia sare hori espazio zabala da, entzun egiten da, eta bertan enpresa askok parte hartzen du, beraien zalantzak aurkezten dizkigute, kontziliatu egin nahi dutelako. Konturatu baitira horrek berdintasuna ekarriko duela. Kontziliaziora sartzen gara aukera berberekin. Eta gizonek ere parte har dezakete. Hau ez da gizonena emakumeena, denona da, pertsonena. Espazio horretan, esparru horretan, kontzilia komunitatean, atzo aukera izan genuen Radio Vitorian egoteko, eta Felixek lagundu zigun. Urkide eskolako irakaslea da, eta berak esaten zigun kontziliazio neurri ezberdinak dauzkatela. Aukera asko ematen dituzte, denbora aldetik, Arantxak esan duen bezala, denbora mugatua da, eta aprobetxatu egin behar dugu, eta ze aukera, ez maite ditugun horiek zaintzeko aukera izatea, eta zaindu gaituzten horiek ere, bai, hori horrela da, inolako zalantzarik gabe, politikak, neurriak. Bizikleta dauzkagu, irakasleentzat, azkar joan daitezen, erosketak egiteko, edo oskailu bat ere badaukate, urkiden erosketa gordetzeko, gero ja, erosketak eginda etxera joateko. Hori, kontziliazioa da, berdintasunak harriko du, horrek nire Anderari esaten diotenean, gorkak laguntzen dizu, berak esaten du ez, gorkak ez dit laguntzen, gorkak nik egiten duan gauza bera egiten du, beraz ez da laguntzea. Kontzilia komunitateak apustu bat egin du berdintasunaren alde, konpromisoaren alde, gure politika guztiekin. 4. hanka. Euskalitekin lanean ari gara, pilotaje bat egiten ari gara, enpresei begira. Kontzilian dauden horiek zigilu bat jaso dezaten. 4 maila daude, pilotaje fasean gaude, eta datorren urteira begira, holako kalitate seilu bat eman nahi dugu. Aitortza maila bat izan dezaten. Eta azkenik, badakizue gure sailetik eta zuzendaritzatik dekretu berri bat lantzen ari garela, guraso bakarreko familiei begira 185 emakumeak baitira, eta beren kargu dauzkate haurrak eta adinekoak. Eta naiz eta Eusko Jaurlaritzak ez dizkien diru laguntzak emango, bestelako erakundeak edo entitateek laguntzak emango dizkiete, lan baldintzetan, edo errenta aldetiko beto esan da laguntza jasoko dute. Honekin bukatzea gustatzen zait. Zubi bat gurutzatu behar dugu, hasierak hori, baina denon artean. Con tu libro y con los libros de todos, pues damos forma
eta guztien liburuekin ere estrategia sortuko dugu. Soldata arrakala murrizteak gizarte justuago bat ekarriko digulakoan eta kontziliazio erantzukidea. Horretaz dihardugu edo jardun dugu goiz osoan. Amaitzeko, 3. plan operatiboa lantzen ari gara eta azterlan prozesuan gaude, azterketa prozesuan ikusten ari gara nolakoak izan diren aurrekoak eta ze ondorio edo inpaktu izan dituen. Datuekin, bretxaren estrategia martxan jarrita, ikusi dugu emakumen matrikulazioa kopura gore egin dula STEM karreretan, no? Piskat ingek esaten ziguna, eta baita industria heziketan ere bai, emakumeak gehiago matrikulatzen nahi dira. Etxeko lanetan eta etxeko pertsonen zaintzan inbertitutako batazbesteko denbora gizon eta emakumen artean zegoena baino gutxiagoa da orain. Hasi ginean estrategia eta orain alderatuta murriztu da hori ere bai. Kontziliazio eta erantzunkidetasunari lotutako laguntza publiken onuradun diren enpresa eta pertsonen kopuruak gora egin du. Piskat, zuk aipatu duzunetik, ez da? Enpresa eta sozietate kooperatibetan berdintasun berriak erregistratu dira, piskat, Arantxak esan digun hildotikan. Lanaldi partzialeko kontratazioetan gizon eta emakumean artean zegoen arrakala gutxitu egin da ere bai. Eta pentsioen zenbatekotan ere gizonen eta emakumen artean zegoen alde hori, arrakala hori murriztu egin da. Beraz, zentzua dauka soldata arrakalaren estrategia, realidade bada eta horrei aurreiteko neurriak hartu behar ditugu, eta honen azpian nik Angela Davisen esaldi bat esan nahiko nuke, no estoy aceptando las cosas que... Naiz onartzen ari aldatu beharreko gauza, baizik eta aldatzen ari naiz onargarrik ez direnak. Ez da nahiko soldata arrakala dagoela onartzea hori horren gainean lan egin behar da. Gurekin maila hau konpartitzatikan eta bueno, oin ja, Baskaria eta joango gara pixkat indarrak hartzera. Eskerrik asko.